Arratsaldeon, inoetzen da, bai? Arratsaldeon, esan ere dituen, datoren minutuetan, historia aurrean urbilduko gara, gure ingurua, orain dela milaka eta milaka urtean nolakoa zen, aztertzen jartuko dugu eta horretarako gaire lanak, arratsaldeon. Asko dakizu, pixka bat erakusten diguzu, zutesitako guztiotatik, Gasteizen aritzen zara, Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle, historia aurreko klaseak ematen dituzu. Lehenengo galdera. Bai, ez dakit orain artekoa esuko zen duten, Puxa musika daukagu hemen, Euskal Herriko Unibertsitatean Gasteizen irakaslean izan da, historia aurreko klaseak ematen ditu eta orain datozen minutuetan, gure ingurua garai batean, orain dela milaka eta milaka urte nolakoa izan eta garai denbora honetan nola eraldatu den, ulertzen lagunduko dugu. Hoxe, lehenengo galdera, ongi etorri, arratsaldeon, lehenengo galdera urte hauetan, guztietan, milaka eta milaka urteko historian, asko aldatu da gure inguruko paisaia? Bueno, nola bezala bertuaren dutena da informazio oso dugatua dela, baina beste toki batzuetan ikusietakoen arabera asko aldatu da. Hemen guaztarna zaharrenak esate bateko dira, kalkulatzen dugu guen dela 1.000 bat urtekoak, 1.25.000 bat urtekoak, baina horien problema da ez ditu zen aztarnatek baten barruan dira aurkikuntza isolatuak, jende herriko zen toki horretan, biziko zen nunbaitien, eta uraren eraginez eta sakaban eta bukatu dute tokietan edo, hau da, iradurata egon diren tokietan. Horietako adibide pare bat dira, tresna hauek, edo tresna egiteko ateratako zatiak, ikus daitekena da, nola, golpeak eta eman dieten zentripetoki kanpoti barrurantz, eta horikin tresnak eta egin zituztela. Horretza joan lako jendea utzatzen, horretara 1.000 urtekoa, 80.000koa, 125.000koa, egoera oso ezberdin izango zuten. Horain dela 125.000 bat urte, nahi barruntza izango zen hemen, elefantak eta egotea, oreinak eta bat, baino, bero, klima beroko animaliak izango ziren, eta horien adibidea daude hori zamartuten. Hango paduratan da, sartuko ziren, eta bakarri bakitak geldituko zen, da han bilatutako aztarnaren dago. Gero ia sartzen gara izostaro batean, eta hori pentsatu bat duguna da, aralatu dela askotakoak ez ziren, zaketungo ziren eizera eta izketara, eta hotzean igual gutxigotan igoko ziren goialde horietara. Horrek ez du esan nahi entziren egigotzen, hori izan daiteke garai horietakoren batzun aztarnak. Aurkikuntza horik egin ziren hemen ondarren, tokia askotan aipatuko dugu, eta toki lau bat, nolabait, Zaldim eta Eneri Monzogunetatearen mugan ondoan dagoena, eta, igual, erreferentzia bezala norbatek ezagutzen badu ingurua, aeroportotik ezkerreta dagoen arantxo bata, eta toki honet aztarna asko konservatu ditu, eta ikusiko duguna da, denbora behin baino gehiagotan aipatuko dugu. Bai. Eta hemen inguru honetan aurkitu genitu aipatutako aztarnak. Gero, hortik aurrera, gertatzen dena da aldaketa batzuk emango dira klimatikoak, hotza areagotzen da momentu batzutan, epeltzen da eta horrela, eta ez dakiguna da, aragalde horretan, zenbaterainoko, gizakia zenbateraino agertzen zen. Zatik, ia ez dago aztarnari. Dakiguna da, inguruko toki batzuetan, badidez troskaetako aitzuluan ataunen, daudela leizeartan, espezie bat daurko duen desakatu bat dena, aranetan da, adibidez okarrasate alden daukitutako errinozeronten agine eta mamut baten aginean dira, eta gero gainera beste animali batzuk dugu ziren. Aralarren zer gertatuko zen, ibiliko ziren ez animali hauek zehazki, baina bai basauntzak eta bat, eta jendeak hurbilduko zen. Horien aztarna argirik ez daukagu.
beste animali batzuen artean, adibidez, ataunen aiako gaitzen, baina galarralden, badaukagu, lehoi nabar baten, matraia zurren batetan. Baina, gizakik egindako tresnarik eta ez. Hau dena kokatzeko, pixkabat esateko, zenbat urteatzera egiten ari gara? Orain daude gutxi horrela, 25.000 bat urtean. Daude mapa bat ikusteko, batzutan izaten dugun ikuspek kontutatzeko aztarnatik kokapen ez da beti entzuten dugu kostalden da agertzen direla, eta arrazoia da geologikoa. Aztarna gehienak kokatzen dira, kareagitzea dagoen tokian. Eta gero, puntualki dauzkagu, errenterio jartzen inguruan, beste zertxo bai, arrasatealdeen beste zertxo bai, eta hemen, Sandalderiako koban, guen dara 12.000 bat urteko aztarnak eta badaude, eta ataunen daukagu, koba bat, ez nahi importantea dena, guen dara usategi do izena duena, gero ere aipatuko duguna, eta horra zartzen dira aztarnak, guen dara 25.000 bat urtekoak edo. Toki hau, dara ezagutzen dezute, Bitxortaronen atzekaldeko sarrera hori da, arratetan, eta da nahiko aberatsa aztarnetan. Eta orduan, da aberatsa azken baten karaitza daudelako, koba daude eta topi bajoak dira. Hemen inguruan ere pentsatu berako jende horren kanpalekoak eta ongo zirela. Eta froga batzuk bat daude indirektoki, eta izaten dira esatu bateko jendea kostaldean bizi zeneen erabiltzen zituen sugarriak eta talde iztari biltzaile, behar dituzte tasunak egiteko sugarriak edo silesa, eta ikusten duguna da kostaldeko aztarnateketan beti azaltzen dela urbasaldekoa. Zerbetik azaltzen da urbasaldekoa, alako inguruan mugitzen zirenean alde batetik bestera animali jarraituz edo landaretzak hiltzekotan, aprobetxatzen zituzten, ezagutzen zituzten betak. Eta ataunalde hau edo hori ibaiaren inguru hauek, nolabait Gipuzkoako ekialdeko aztarnateketako eta zarrauntza. Zaten da, pasabide bat izango zen, gotzin urbasara, jetxiko ziren, baina nunbaiten egon beharko lirateke bizilekuak, nahiz eta ezagutzen. Esan dut, importantea dela, hemetako usategi eta hemetako beste aztarnategi bat aipatuko duguna, guen dela mami pikantieta edo izena duela. Hau izan ditzake, koba, ikusten zure koba honi bat da, eta bueno, hau da, ez nolabait lantza punta baten barrena edo izango litzake, dartasuna bat adarrean da landua, eta kuriosoa dena da, akurs batzuk ezagutzen dira. Ezagutzen dira, isturiz puntak edo deitzei, isturitzen ditutu ziren gehienak, eta gero sakabanatu da saltzen dira, errenterin eta bat ikusten dena da, tresna eredu hori, nahiko mugatuta dagoela, lurraldearen erakuntza hiri begira. Suarriaren aipatu duzu, suarria oso aspalditik eta ia gaur eguneraino azaltzen da. Horrek pista asko ematen du, balioa batetik, eta batera eta bestera joatearen garrantzi hori hor ikusten da, ezan? Nolabait bi jokaera daude, normalean eiztari biltzailea, orain artekoak, guen dela 7.000 bat urtekoak, mugitzearen arrazoia izango da elikatzeko animalien atzetik ibiltzea, bilketa egitea eta horrela. Baina euren artean ere bazeuden harremanak, taldeak euren artean ikuste ziren eta norbait asmatzen baldin batzon, tresna mota bat ikusten da zabaltzen dela nahi. Orduan ez dena pentsatu behar da, jendea bere kobatxoan dagoela. Kobak izaten dira toki batzu, denbora oso labur batean bizi izan da tokiak izaten dira. Gehienak egongo dira, aire zabalean, problema da, konserbatuko diren, edo ez, edo konserbatzen diren, edo desagertuta dauden. Materia organikozko aztarna gehienak desagertutango dira, eta gelditzen dira sugarriak. Sugarriak, daukagu suertea sentidu batean, ez gara jopertako jendean entzatet lukete gauza hori bera esango, edo gara jopertako jendeak lukete gauza bera esango, eta lehen gai bat oinarrizkoa zena eurentzat, eta toki batzuk oso aberatsa dira, baina hemen sugarria daukagu toki oso zehatzetan. Orduan daukagu ilunaldera entzuduzketan, daukagu Baiona inguruan, daukagu Sukarrietan, daukagu Urbasan, daukagu Trebiñon, Tudela alden,
Eta dira puntu batzuk orduan, sugarri bakoitza sortu da baldintza ezberdinetan. Batzuk izaten dira itxasongo sakonetakoak, beste batzuk gogoragoko, beste maila batzutakoak, fosil ezberdinak egiten dituzte, eta ikusten dezuna da, kostalde bastarnatek eskotan, azaltzen direla, beharneko sugarriak, Trebinaldekoak, Urbasakoak horrek esan nahi duena da, norbaitekin apreman izan zutela inguru horietarako zenarekin. Edo eure joate zirela eta biltzen zituztela tarteka. Orduan, jendearen mugikortasunaren inguruan da informazio oso baliogarri ematen ditu. Zertarako erabiltzen zuten sugarria, horre ere erakusten du, evoluzio bat egon dela denboran, eta hasierako atuak eta gerora erabilitakoak ez direla berdinak. Ez garai honetan zertarako? Esate batako, lehen kontrasunak ikusi ditugun bi objektu hori bata arearri bat eta beste bat sugarria da. Lehenengo garaitan gizakik aprobetsatzen ditu arrego gogor guztiak. Limonita, kofita, basalto, ez da selekzio bat egiten. Momentu batetik aurrera konturatzen da sugarria dela egokiena, hori inguruan gutxienez, eta sugarri hori nun dagoen kontrolatzen hasten da. Konturatzen dira, daudela toki batean da bestean. Lehen gai bat, urria denez, berak eurek egiten dutena da, trasnak geroz eta neurri txikiagokoak, eta horrekin lortzen dutena da aurreztea. Orduan, hasiera batean egiten duzten esate bateko kalkulu batzuk eginda bat daude, ikastari bat egin zituen da horretan bat dute, garai batean kilo bat sugarrekin lortzen zen sorbatza edo alde aktiboa, izatezan 40 zentimetro, lehenengo urpegi bikoak edo bifatzak eta egiten dituzten, hola mozko izaten da. Eta paleolitoaren bukaera egiten dituztenean, eizerako tresnak 100 metrora iristen dira. Hoi da, izugartzeko saltoa, hortarako egin behar dutena da, lantzerakoan, geroz eta tresna mehegoak ateratzen duten zatitxoa euskarretik edo bilatzen duten arretik, geroz eta zehago izan behar du. Finagoa, erregularrago aterata, eta bat. Eta orduan, horrela lortzen dutena, leheia asko ez horretu aprobetsatzea. Eta efikatzagoak izatea, eta hasiera baten lantzak erabiliko dituzte, gero pasatuko dira arkura, baina hori da lortzen dutelako arrezko tresneria txikitzea. Gero ikusten da, landariak lantzeko ere, uste dut orain zelaizten ikusteko dugun diapositiba horietako batean, hemen ikusten ditugu batzuk, gero ikusten dugu landariak lantzeko ere erabiltzen dituztela, evoluzio bat dago. Klima bultzatzen da, hobetzen da, eta hori gertatzen dagoen dela 11.008 bat urte. Handiko nuntzat, klima antzeko izanak gora beratu. Eizetako tresna batzuk esate bateko, garai horietakoak dira, hauek, hemen ikusten ditugu puntetxo hauek, ikusten dituzte 1 zentimetro edo izango zituztela, landuta daude, otana daude, oskoa aran horretan ontarrealden aurkituak, hau da, arrankazi bat edo arpoi bat, ataunen da aurkituak, garai bat etxamarrekoak, eta hasten dira, tresnak hori baino txikiagok eta egiten, azputan erabiliko dituztenak. Eta gero ikusten da, aztarnategi batzutan, hemen esate batako, ataungo txarrateko portua gesten ari geranean, daia, beheran geranean, gain batean dago bizileku bat, guendala 9.000 bat urtekoa, eta hor ez da eizerako tresnarik agertzen. Azaltzen diren tresnak dira, landaretza mozteko, landarekin da zer egite zituzten jarduerak edo egite zituzten toki horretan. Eta hori, holako aztarnategi bat dut, hor, Bizkain, Araban, eta danak dira garai berdetxamunekoak. Hortik aurrera, beste evoluzio bat, beste mugarri bat izaten da, herrietan eta antolatzen hasten direnekoak, pixka bat txaboletan eta bizitzen, hildakoaik ere, lurpez lurperatzetik lurperatzera pasatzen hasten dira, ez da? Hori da mugarri zeliteken edo aro aldaketa erakutsi dezaken beste garai bat. Bueno, pauso importantea lehen orain alditze egin dugu eiztari biltzaileen inguruan, urrengo pausoa da, iristen direla aurrerakuntza batzuk, ekialde hurbiletik da. Iristen dira, batez ere, animalietan, ardiak eta ontzak. Eta hori, betikotzak hartzen ditugu hemen, baina dira, baina 7.500 bat urte ditzizinak ontzak. Momentu berean, beste aldaketa bat izango da, hasiko direla zerealak eta ekartzen. Hau da, talde hori ekarriko zituzten, ardiak, ontzak eta zereal mota batzu. Teknologia aldetik, lehenengo lurrontziak eta sortzen dira hemen, edo Europako mendebal aldean.
Eta bestate batetik ikusten dira aizkora lehenduak eta horiek dira tresna batzuk, zeako dira mailubiko trinkoazti bat eta bin aurkitutako aizkora, arrizko aizkora batzuk, berrexeagoki, baina horiek hasten dira egiten. Eta horiek adierazten dutena da, basua botatzeko eta tresna berezi batzuk eta behar zitutela, egokien zitenak lan horretako. Ez ia horren beste izerako, baizik eta beste lan batzutarako ere garatzen dituztela. Eta kasu honetatik aurrera gertatzen dena da, aizkorak eta egiteko orduan argi mota berezi batzuk aukeratzen dituztela, eta sortzen hasiko da elkartruke bat eta. Esan behar da gauza bat da, askotan igual entzungotzen duten, autoki baztertu batela, nekazari eta belazkuntza berandu ditzi zirela, eta kolako gauza. Aurkikuntza nahiko berandukoa, baina aurkikuntza bat importante izan zen, Marizudon urnietan edo egintzena. Hori izan zen, hamarkada pare baten erreferentzi, eta kobo honetara, bi aukera duzkezu, Adarren mendian, Xoxoka aldean dagoen, edo Besabi aldean dagoen, koba honetatik pentsatzeak kostara joate zirela Moskuilu bilketara, edo zela jendea kostalden bizizena, eta mendialdera joate zela eizera da. Zer gertatzen da, koba honetan, hasierako neolito horretako aztarnarik zen aurkitu, eta beti pentsatu ez eta eiztari biltzailea zirela, baina gertatzen da, garai berdinean, beste toki batzutan, Nafarroan adibidez, Araban da, bat dituztela, abelazkuntzarekin eta nekazaritzarekin zer ikusia duten gaiak. Komo honetan bertan, beste pauso bat importante entzatzen, hau dira, dela 6.500 bat eta aurkikuntza bat, gizaki gazte batena, koba honetan lurperatu zuten, jarri zituen harrikoskor batzuk, hola kutsatxo bat bezala prestatu zuten, eta sartu zuten gazte hau, azkuma batekin da txakur batekin, eta bere sastagai batekin. Sastagai alboan edo azaldu zen, azkonarrak debilita zeuden, baina izango zen hori berari utzitako atua. Eta garai horretan sortuta zeuden datazio sistema absolutuak, eta pauso importante izan zen, lehenengo aldiz datatu izan zen, hemengo abelazkuntzatan no sortu zen dekusi. Eman zuen data izan zen, 6.000 urte. Hori erabiltzen zen erreferentzi bezala, eta zer handik hogei tamar bat urtera aldaketa askotzaz importanteagoak ikusi dira. Bat, beti, orain ordurarteko aurkikuntza guzti kobatan egite ziren. Zer beti, zer ikatzen batean, koba batean, hau da, koba dira mugatuak, baldin bat dauden mila, baina hemen, kanpoan, kobatatik kanpora, askoz, aztarna gehiago egon daitezke, baina jakin behar da, edo bilatzen, konserbatu egin behar da, euke bat dituz aukerak hor begiratzeko, eta orduan informazio hori etzegoen. Kasualidadez, Nafarroan Los Arcosen, legarra eta ateratzen ari zirela, aurkitzu zuten erriska bat. Erriska bat, hemen ikusten dezute, harriak posteak edo, jarruta egurrezkoak, gero ikusten dituzue zulo batzu, eta horietako zulo batzutan azaltzen ziren gizabanakoak lurperatuta. Hori dira, oain dela ia 6.800 bat urtekoak eta. Orduan, ikusten dugun eredu bat da, jendea bizi dela errisketan. Hemen aderik ez daukagu, esperantza handirik ere ez aurkitzeko, ez bada, milako bat. Aurkikuntza bat importante izan zen, nekazaritza, beti behar pentsatezan oso beranduko izango zela. Eta Zarautzalden etxe batzuk egitekoan, 98an, 5 metroko sakonerara aurkitu ziren polenak nekazaritzarekin zerrikusia zutenak. Aztarnatek hori, interesgarrera gauza bategatik, zatik, hor zeuden sugarren eundik 60 da urbasakoa. Bate pentsatu zen, kostaldeko izan zen, eundik 60 zen urbasakoa. Urbasakoa baldin bada, horrek esan nahi du, talde hori edo Zala, Goierrialdekoa, edo Sakanakoa, edo Tolosaldekoa, horia inguru hontakoa, edo Sakanakoa. Eta gauza joatezela ez dakizertara. Baina garai berekoak dira Los Arcosekoak. Los Arcosekoen sugarrik ere askotan dira urbasakoak. Pentsatzekoa da, harremana zituztela, ikusiko zitela, eta batzuk baldin bat zituzten ardiak eta muntzak, Gipuzkoaldeko lurraldeetan bizi zirenak ere nahiko zituztela. Orduan, ez dela diferentzia hundigirik egongo gertatzen dena da, ez ditugula bilatzen, baldintza ontsamarretan ez da hori, lebezen da hori. Hortan badauka zer ikusia,
geografiak eta geologiak ez da, ez delako berri konservatzen hemen, eta nahiz eta garai berdinekoak izan, eta nahiz eta berdinago beharko luketen. Bai, esan bateko geologiak asko mugatzen du, gero, erdiei behar ere bai, igadura prozesu honetan sortzen direlako eta desegiten dituelako, eta horrekatik daukagun ikuspegi da oso partziala eta utzune askokin. Hau da, toki bat, interesekatzen askotan guri gertatzen zaigu arearrizko trikuarre badia zabaldena industrutakotan alerik etzara aurkitzen. Baina, Arabako Errioxan konservazioa bere txarren oso ondizaten da. Eta hemen, hau da, trikuarre bat, neolitoa oso aurreratuta dagoenean, 1000 bat urte beranduagoia, behiak eta txerriak eta dana dituztenean, zehatzen eraikin batan, baina eta konturatzeko arralaren ere antzeko egoera gertazitxikela. Hemen antzeko mendi hauetan aurkitzen dira Los Arcoseko herrizkoen garaikideak diren arpe batzuk. Eta arpe horietan, azaltzen 1100 metrora, arretarte batean, atzako arkaiztartean, azaltzen dira ardiak, kontzak eta bat. Hori zer dira, hori da beste aztarnatekin monta bat, baina lotuta, segurunea, errizka baten bizi da jendearekin. Errizketan bizi zen jendea, bere ganadukin toki berean, denbora osoan toki berdinean euki ordez, mugitzen hasiko zen tarteka. Eta hemen ditugu, esate bateko Peñalarga, Los Usos Bar, Los Usos Bi, San Cristobal eta bar. Eta hau dago beran. Oain dela, 6.000 bat urte aurrerapen berezi bat ematen da, eta da, jendea hasten dela, eraikitzen hilobiak. Eta hilobi hori da, leheneko arkitekturak, leheneko trekuarriak. Hau da bat, eta ikusten duguna, da ez dagoela, hemen goi hauetan ez dago trekuarriak. Zergatik? Ez dakit zer arrazoi dago, baina ez dago. Daude beko, lautada edo mendiegalen bukaeraldean, daude trikuarrerik edo hilobiratze hori, eta horik erabiliko dira terreno eta markatzeko ere. Mendialde honetan, bakarrik ezagutzen dira beste ehorzketa mota batzu. Eta lurperatuz ordez trikuarre batean egiten dutena da, lurperatzen hasi aitzuluetan, eta momentu batetik aurrera hasten dira trikuarre hauek eraikitzen. Araldarren, pentsatzen dut antzeko zerbait gertatuko zela, lehenengo trikuarreak, edo trikuarre hauek dela 6.000 urte hasten direna eraikitzen, baino gehiagotanen, Gipuzkoan, Bizkain, Nafarrotanen, gertatuko dena da, jende hori zer da, lehenengo adezun da trikuarre eraikitzen hasi zen, ala lehenik ere tarteka erabiltzen zuten ingurua, kontrolatzen zuten nolako zen paisaia, nun zeuden baliabide hoberienak, urak, ez dakitzen, segurunea, egundako urte batzutan, joango ziren arralarrera, baina horien aztarnarik ez daukagu. Egongo dira, bilatzen diren arte, horrengo dira izkutuan. Garai honetako abeltzantza edo, batez ere, ez da pentsatu behar ardiak eta direnik, baizik eta tanetik eramaten dute. Gertatzen dena da, hemen basoak ugari izango zen, eta behiak eta emango zituzten, txerriak eta ardiak eta untzak. Beste toki batzutan, ardiak eta untzak ugariago izango dira, toki malkartzoa direlako, eta hori bera gertatzen ziren arralazko zenbait tokitan. Trikuarrietan, ikusten dugu baita ere, aldaketa bat dagoela, talde haukitan lurperatzetik, astrikak pixkanaka, talde horiek txikitzen, banakako ehorzketak egiten dituzte, lau bost pertsonenak ere bai, hor ere badago aldaketa bat, ez? Talde handietatik murrizten joan dela. Esate bateko trikuarri daude tipologia ezberdinikoak zaharrenak dira, oain 6.000 bat urtekoak edo, hau izango da, txaborra da ezizera edo, eta hori da zeharrak mota bat. Hemen adibidez gure inguruan daukagun bakarra da igartzakoa, eta dauke sarbide bat, horrexet, ganbara itako ginuzteko eta bat, hori. Gauza bat geologiarekin da, aipatu eta lehen pasatu zaidana edo, hemen hau da mapa bat ikusteko, ze bereizken dela geologiak baldintzatzen dute. Fikatzen bazen arte hemen daude karratutxo batzuk, tanak urdinek, hor konzentratzen dira, baina gero hauetan ez dago alerik ere, ez bada
ondoko beste mendilerro batzuetan. Hemen ere, Aralarralden ez dago. Batzutan gertatzen da, ondoan badagoa Lario inguruan, gauzkizu, Trikuardiak, handik 300 metrora daude, eusketa itzulo batzu. Orduan ikusten da, lurralde nolabet antolatzen dutela edo banatzen dutela lurraldea, eta batzuk hilobilatzen dituzte Trikuardetan, eta beste batzuk eusketa itzuletan. Hau, hemen, grafikoki garbiago ikusten da, Trikuardek horrela daudela, eta honuzkaldeen dauzkagu eusketa itzuloak, eta bestanetan eusketa itzuloak, eta kuriosoa da, txopenetik gore igotzen hasitakoan, aipatu ditut Usategi, baina aipatu behar dira, esate bateko ikandieta, kobatza eta beste koba batzuk hor daudenak. Eta daude Trikuarde baina bastante bajuago. Eta gero, ia gora, Lario inguruan da, Karaitze dagoen tokietan, eta koba dagoen tokietan, Sastarren da, horitan, eozteko koba batzuk eta badaude, erabilietakoak, eta kobarik ia ez dagoen tokietan, ez dagoa deritan dira Trikuardiak. Hilobilatzen talde eozketak esate bateako, batzutan, esate bateako, Trikuardetan danak dira bastante jende lurperatzeko. Eozketa itzuloak dira, normalean hemen inguruan, Arantzazun eta hemen Sastarren daudenak dira, jende gutxi lurperatu dituzte. Igual, esan bera ez duen, baina tarteka, badaude eozketa itzuloak, jende asko lurperatutakoak. Esate bateako, zean den orkatzategi alden, daude urta, otiru espeta, hogeita manetzakotik gora zituztenak. Dauzkezue, zean, Las Jordinas edo, Peñatzapal alden, gora dituenak. Eta, Arabako Errioxako Trikuarde horitarik gertutako San Juan Anteportalatina eta arik zituen 300 hiltako. Orduan, danak ez dute erabilera bera, batzuk izango dira familiak, igual hori kronologikoi berrixagoa dira, baina hasiera batean lotura badute hiltako asko sartzekoa toki batean, eta gero utziko dute inguru hori, ez dute gehiago erabiliko. Hau da, eta esate bateako, Sastarreko koba, Sastarreko kobonetan da, aurkitzu ziren, adibidez, hemen dauden, hiltako zeramazkin, gorputzeko, edo buruko horratzak, edo lako zerbait, hau da, ikusten dezute, ezten bat bezala da, hemen dauke bedunezko bolatxo bat bezala sartuta, hemen dauke burutxo bat bezala, eta dagoetan landuta, izango ziren, erropak edo berak soinean zeramazkinak. Eta atu bezala batzutan, jartzen diete ontzia, kasu batzutan, beste batzutan, ez da ez. Bueno, orduan, ditugu eozketa itzuloak eta Trikuardiak esan duguna da, semilla bat urte, oendala semilla bat urte egiten zehatzen eraikitzen hasten dira, ez da pentsatu behar askotan pentsatzen da bezala taldetxo bat edo hiru hartzei elkartu dira eta errepio egin dute, ez da hori. Zatik, diseinu bat edukitzen dute, eraikita daude, tokiaren arabera, gure ingurukoak esate bateko, izaten dute ganbara bat, eta ganbara horren inguruan, hasten dira harriak era jakin batean jartzen, eta horrek eskatzen du, talde batean lana, kontrolatzea harriak nun dauden, zatik ez da harri bila etziten hasiko, batzik ikusten duzu, baina neurrista pilatzen nolabait, aurrez egiten hasi aurretik, handienak eta prestatuko zituzten, jartzen zituztela oinarrian, teilatu baten antzera eta hola jartzen dituzte, eta gero egiten dutena da, gainetik beste harrikapa batzuk bota. Hori horrematen duena da, zegoela norbait, edo batzu bat zeudela, ezagutzen zutena pixka bat teknika hori, harriak geruzatatik atera egin behar dira. Horik eraikitzekoan ematen diren pausoak importanteak izan daitezke gerora metalurgia sortzen denerako galeriak edo zulatzeko orduan da. Nola pixka bat kontrolatzea zeharren mota daude, nun dauden da. Trikuarde askotan aukeratzen dituzten bi arlautza arearrezkoak. Eta beste dena da Karaitza. Hori bilatu zituzten, handik 200, 300 edo 500 metroa ekarri zituzten, hori ziren egokiena ganbara hori egiteko. Trikuardietan gertatutakoak, zeintzuk, nokoak, nola biziote ziren jakiteri badago? Bueno, Trikuardiak, Trikuardiak dira elizak eta bezala. Danak ez dira, 5. mendean egiteko daude, 5.koak, eta
amazazpigarren mengo, da, ukie kronologia oso ezberdina. Trikuarri, historia horrekoan hona diren pentsatzen dugu, garai berekoa dira. Baina juten batzera pixka bat detailera ikusten dezuna da, dana garai berekoa direla, baina batzuk daude guen dara 6.000 urte eginda, beste batzuk guen dara 4.000 urte. Gauza bera ez da, atak eta txok ematen dira. Eta egiten dituzte, nolabait, antzera, baina batzutan egoten dira aldaera, esatrateko jentillarreko trikuarria. Jentillarreko trikuarria tipologia zehar ezberdina da, ez da trikuarri arrun bat. Baina eredu hori da, Pirineo iparraldetik, Frantzialdetik edo etorretako talde batek edo egin zuena. Egin zituena bezala esate bateko artajonako trikuarriak. Zergatik izatik ikusten duzu, hango eredu zehatuta daudela egin da. Orduan daude, erabilera horrelako eraikuntza ezberdinak eta bestalde batetik eraikitzen dutenak ere jatorri ezberdinak eduki dezakete, horiek izan daitezke, batzutan zabaltzen dituzena modak edo ontziak erabatekoak egitekoak edo beste batekoak. Eta gero trikuarri bakoitzaren erabilera ere ezberdina da elizetan bezala. Eliza guztik ez dira, esan dute, garai berekoak, eta trikuarrekin berdin gertatzen da, eta erabilera oso ezberdina da, batzutan gertatzen da, hildako asko dauzkezula, 200-300 urtetan, eta gero kutsune bat dago 300 urtekoa. Hori gertatzen da, mandu bizela esate bateko. Esatezu zer gerti, talde horrek ez zulako erabili, ez zalako agertu, edo ez zer gerti, baina arrazoi batzuk badaude. Nundi datoz, logikoena da pentsatzea, hemendik urtzetorretakoa direla. Hau da mapa bat, ondoa beltzarrako ez da gehiagik ikusten, baina lehen aipatu ditut behar, meatekin, baina gehiago, gedutza batzuk, azala eratzen direla toki jakin batzuetan, hemen ikusten ez dute sukarri taldeko multzoa, gaintxurrezketako multzoa, zehar Baiona inguruan Mugerre aldeko eta Bidaxa aldeko eta multzoa, eta gero ia, Euskal Herritik kanpora, Saliz de Bernen, Xalosen da. Hemen ditugu, Urbasako zugarriak, hemen Trebiñoko multzoak, eta hemen dauden gezik eta hemen Tudelaldekoak. Egin genuen azterketa bat ikusteko hori nola sakabanatzen diren edo nola banatzen diren da, eta ikusten dezute, hemen Aralarkoetan, edo Bizkaiko enkartarrietakoan, toki guztietara Tudelaldeko zugarrik zabaltzen direla, planetara izisten direla. Hemen ez dago zatek ez da industru, baina seguru azaltzen direla ere. Gero, gu gauden tokira nungoak azaltzen dira gainera, azaltzen dira Trebiñokoak, azaltzen dira Beagnaldeko zugarriak. Orduan, horrek esan nahi du, talde hau ez zirela batzuk, segurenea hemen aparrateko eta etorriko ziren moruntza. Gero, harremana zeintzuk zituzten, eskotako jendearekin, edo lehen gai batzuk behar zituztelako apaintzeko, momentu batetik aurrera ez dakiz arazo dituztelako eta mugitzen direlako eta harremana sortzen dituzte beste talde batzuekin, arrazoiek izan zitzezken egun ikusten dela da, azken batean, hain baztertutako lurralde bat ez zigala, eta pasabide bat, eta toki baten nolabait pasabide bat dela momentu bat batzutan edo beti. Zuzen horrek esan duzu, hemen ez dela toki batzuetan ez dela ikusketarik egin, ez delako arrastorik agertu. Lehenkoan ere komentatzen genuen, horrelakoetan askotan konfiantza behar da, ikusketa batekin aurrera egiteko, ze normalean ez zer ikustez dugun tokietan, ez duzue askotan arrastorik jan. Bai, batzutan industria espezela eta ankia sartzen dezu eta ez da uste dezuna, eta hori behin baino behar gertatzen da. Beste kasu batzutan gertatzen da, industuta daudela, oda esate bateko arregarri kasua, esaten dezu, bueno, merezi du hor lan egitea, hauek daude nolabait industu gabe bezala. Barandianek egin zuen erdialdean, kanbara egon ziteken tokin, altzuen neurrian lana, baina bestela industu gabe bezala daude, eta ikusten dezuna da, egitura hauek adibidez arregarriko hauek eta hau Barandianek orkitzu zuen garaien hemen etxatu, arri batzuk eta kenduko zituen, arri hau bertan utxeko zuten, ezin zutelako mugitu segurrenea, eta izkina batean debilitu zen lanean, eta bitu. Gaurko egunean, hau dana aztertu daiteke, nolabait kutsu gabe daude. Eta gero, beste gauza bat ere gertatzen dana da, uste dezu zerbait dagoela era batekoa, eta gero realitatean ez dagoela gertatzen. Ez da uste zena eta beste zerbait.
eta hauen hori gertatzen da. Hau da, alkarriko da, Barandiaren egokitzen lehenengoa, zari, Barandiaren lehenengoa Gipuzkoan bigarren izango zen, eta nolabait horri esker aurkitu zituen Bataunaldeko danak eta Arrala bateko eta azkeneko trikuaren indusketa izan zen hau, osokoikoa, eta hau danak jarraitzen dagoen toki bat da, hemen dauzkagu arlauzak arearrezkoak, eta gitarko hauei, hauen inguruan azaltzen dira material batzuk. Lurrontzi bat, eta hemen beste gopor bat, gatillu bat eta bat zeuden, eta hori importante izango, eurek eskaintza bat edo zuten, edo batzutan ematen du garagartuaren atzeko likido bat eukitzen zutela, ritual horretan eran egingo zutela, eta gero azaltzen dira gauzak, askotan pentsatzen direnak eskaintza bat direla da. Eta ez dira eskaintzak izaten batzutan, izaten dira marruska bat, hemen dagoen hau, larruk eta lantzeko eta horrelakotasuna erabilera bat izango zuen, hori, seguruenak izakiak eraman zuen bere zorrotxoan. Azaltzen dira geziepuntak, eta askotan geziepuntak dira, kasu honetan, hau osoritako, niopestio biok hautsita daude. Seguruenean, gorputzen batean joango zen hildako honen gorputzen da joango zen. Bakarrik gertatu zena zen, gorputze usteldu dela, ez da lehikoa ezurrean sartu, eta ezurrean sartuta, bilatu dira edozena bat arabanda enafarron da, eta konserbatzen da baino. Aralakoetan, gezi konserbatzen dira normalean ezurrak, eta askatuta gelditzen dira gezipunta hauek. Baina horik izango dira, horrela iritsitakoak, eta hemen igaratzakoan, bereiztu daitekeko sondo, arrepiloak izekik egindako arrepiloa, hemen ikusten dezutena, ganbara izango zena, eta horren barruan, azaltzen dira, zientzilikario tipoko gauza batzu. Hauen atzen ere dago elkarturkia. Esate bateko, hemen ikusten dezute lignitoa edo dagoela. Lignitoa ez dugu edo zintokitan izango zen du. Hau basotzen toki horretara. Hemen dauden hauek ematen du, bakarrik gertatzen da patinatuta dagoela, eta berreskia. Arri berreski haurik, momentu batean, hasiera batean esate bateko, ekartzen zituzten dirudienez, Kataluniadetik Euroarroa jarraitu iritsiko ziren, beste batzuk etortu zitzezken Zamoraldetik, baina analizin batzukatik oskore batzuk badaude, eta gero, imitazioak bilatzen dira. Bilatzen dira Mika berdeak, eta beste olako arriak, talkoak eta kolore berdea dutena, eta horien normalizko erabiko zituzten. Hor ere badago diferentzia bat, propio erabileratik apaingarra izatera sartzen garenean, ez da berdina erraminta batekin edo erraminta apain batekin, ez? Sartzen dira, banbarea eta horrelakoak ere. Esan bateko, hau gentiladekoa, eta hemen aurkitzu ziren, hemen zortzintako. Hau zan, zekatzen bat zerarte, hemen dauke sarbidea, hemen dauke ate bat izango zuen tokia, beste gauza bat, guk horrela ikusten ditugu gabe solteak eta baina esan bat da, trikuerre horretako arretarte guztik itxita izango zituztela, etzela horrela izango. Eta gero da, 1960 aldean da, gainera igozioten arreia. Eta berez, induzketan, ez zauken inungo estalkiri, baina estalki hori orko izan zitik. Hau da, beste trikuerre baina bizkara berriako gozten bat urte edo. Eozketak, trikuerre txikitan gauza bat jendei bizkara karretzutak gelditzen esaten emezortzitako daude, edo geita maritako daude, toki txiki ikusten darako. Konturatu behar gerana da, trikuerrei direla toki eren mugatua, baina hilako beste zituzte urtero. Baizik eta tarteka dago hilako eta hilako izartzen dute. Horregatik, batzutan, kasu honetan bezala, hildako hau dau, lotura anatomikoan, hemen ikusten zuen bizkarrez horreztak zer burua, beste batzutan, detailetan fikatuzkin ikusiko eta besuak ez daude asko mugituta. Hemen gorgoaietan, ez urrak eta nahiko bizko kontatuko ziren, eta konkretatuko zenatzen tokia erraz sortzen zela. Kokatu dezagun pixka bat garaia, zifra asko ematen ari gara, baina durukabiltzak jakiteko, hau horreita zenbatzen diaudetela. Hau da, aldaketa bat importantea. Rikuarrek aipatu ditugun, teilako asko dituztenak. Eozketa itzulduak,
batzutan hildako asko dituztenak. Oain dela 4.400 bat urte, aldaketa bat dago, eta nolabait azaltzen da brontzearen metalurgia eta hilobiratze batzu persona batentzat prestatuak. Hau da, atomiko bat, atomidea badukoa, ez dago atomikoa. Haitxo ikusten zuten, kutxatxo bat, metrobetekoa, arlauza batzukin zoruan da, eta inguruko beste zista hauetako batean agertu zen sastagai hau. Baina beste toki batzutan azaltzen dira brontzezkoak eta edo urrezko apeingailuak eta. Aralatan industriutako bata hau, Jentilarriko trikuarrentik 50 metrora dagoena, eta hemen bost bat hildako edo azaldu ziren. Ikusten zuen tokien txikia da, baina horik ez daude sartuta bost hildakoak oain dela 4.400 urte, baizik da. Hilobi hori zegoen eta tarteka aprobetsatu egin zuten, bata oain dela 4.400-ekoa, egin zuten garaikoa, eta gero beste bat, handik 200 urtekoa, horrekatik zertu daiteke. Deitzultzen gela lehen aranera. Zatik hemen, ikusten dugu arana hori lehen aipatu duguna ondarrekoa, eta hemen aurkitzu zen, bat berria ikutsu gabea, hemen ikusten dugu, hemen ikusten dugu biharri paralelo bezala, eta horren industrietak eman zuen zer sorpresa bat, zati pentsatzen genuen, hemen zegoela asuntoa, eta asuntoa zegoen hemen, hildako zeuden hemen. Dago, dana ondatute ikusten dute, garaitze lurrazpiak gelditu da, azidoek eta eragin handi izaten dute, eta gero pitzatzen hasten da, eta hemen hau da estalkia, alboko harriak, hau altxatuta izango zuen, da asko aldatuta dago. Induzketan, aurkitzu zen zen, sei bat dildako nezurrak, ume bat erainontzeko helduak, adin izberdinetakoak, hortzei esker, eta hemen ikusten duguna da, ez urduze bat, etzana gehiago gutxi, arlauzero izenean. Eta hau da, berreztatu ondoren, honek izango zuen itxura. Berreztatze honetan, egin behar izan genuen ezen, hor zeuden pusketan, norabe saiatu, itxasten da, gehiago banatu ez edin. Zati behin mugitzen hastezeranean arre hauek, imposiblea da zehatzea. Eta hau da, norabai, gizakiak osori lurperatzeko oitura azken momentua bezala. Hauek erabiltzen dituzte eta trikuarrik ere bai, guantara 3.000 bat urterarte. Hortik aurrera aldaketa batako. Aipatu behar da gauza bat aztu zetan esatea, eta da, trikuarriak erosketa itxurrak dira hilobiak. Baina hilobi izan aparte badira zuin bat edo muga bat. Esate bateako, mendin ibiltzen bat zerate, bat aparnotak ikusteko mugan oso garbi ikusten da, gainez gain bat, beste bat, antik 500 metrora edo kilometro batera, gero dauzkezu igual gero dauzkezu bat 500 metrora, eta hori gertatzen da, bi direnean izaten dira batzutan trikuarria eta zista hauetako bat. Direnean, banakoak izaten dira garaiz zaharretako trikuarriak. Mendi hori nolabait jaunen artean banatuko balokete bezala, bakoitzak izan duzuen lusai bat erabiltzeko, eta bat. Eta zista hauek, trikuarren ondoan azaltzen direnean, ematen du adierazi nahi dela, trikuarri nolabait talde bat horreni badagoela horretzenik. Badabiela norma izatik hauetako batzuk gertazitik gustuta egotea. Ez erabiltzea, Elizakin gertatu da, momentu bat eratea amasekarren bai erbitzea bat hau erorika, baina ordu bat erabiltzen da gero gustu egin da. Hauekin ere, antzeko zerbait, kasu bakoitzean ikusi behar da. Hilobi hauen ondoan, bizileko kemarko lirateke, hori da problema bat aurkitzea. Zergatik izanik lurrazalean ez da nabarmenik ikusten normalean. Hemen dau, kasu bakar bat, kasolde ez dokatu zen 5.000 bat urtekoa, eta hemen ze ikusten dana da, ele bat, baina honek jarraituko zen honutzat, izango zen horrela bakarrik. Horko harriak hemen dauden harri guztia daude lurrazpian, eta hauek dira, bakarrik ez dira nabarmentzen, eta orduan egitura da zea daude zentzuratuta. Izango zen egitura bat, segurenera laukizu zena, eta, nahiko handia. Hala ere, erabiltzen dira
aterpegi gisa esate bateko hau esnaurretan dago, ondarreko gaintx, aran horren gainik aldean, hemen ikusten duzute pareta bat edo karaitzezkoa, eta horren kontra ere gane berden txamarreko beste bizileku bat dago. Orduan, horrelako gongo dira, eundakak. Gertatzen dena da, ez da posible aterezatu gabe bilatzea. Eta garai horietako materialetan, esate bateko daukagu bat, berezizien bada, lurrontzia dira, apainduak eta rola erabiltzen dituzte, eta daukagu esate bateko anbarea. Eta anbarea, entzun da zaudete, baltikokoa dagoela, baina normalen baltikoko izaten da gare berria gotakoa. Anbarea berez, lortu zitekeen, esate batako bat Trebino alden, agertu zitekeen legnitua eta ateratzen zituzten arrobietan, tarteka bolatxo batzuk, eta orduan horik erabiltzen dituzte, labanan edo sastagaienak irtenak eta paintzeko eta horrelakoak. Aurrera egin behar dugu, pixka bat demora kontrolatzen aldera, trikuarriaz agitu gara luze, baina badago pare bat, trikuarriak erabiltzen usten duten ezan, eta pixka bat, zer da horren ordezkoa, beste iraz sistema batzuk hasten dira hor. Bai, hau da, toki oso mugatu bat, 500 metroko zehagoa, eta zer daukagu garbiko trikuarria, hori izango zen hilobi bat zaharrena durarik gabe, hemen bertan jentilarrekoa haueino berrixiagoa dena, 4.000 bat urteko da, berrixiagoa 500 bat urte, urrengo hilobiratzea izango da, hau, ikusi dugun zista, ondarrekoa, horien garai honetako bizilekoa daude esnaurret inguru honetan, garai honetako beste zista bat izango da arrastaran gainekoa, lehen ikusi duguna, eta momentu batean, ohitura gizakiak lurperatzekoa gorputz osori sartu nolabait erregabeta desagertzen da eta hasten dira gizakiak lurperatzen eta rausketak zabaltzen dira. Hori gertatzen da, eta 3.000 bat urte. Eta hemen daukagu ondarreko multzoa eta hemen aurkitu dira 3, surmoa daukagu gehiago bat daudela eta fikatzen batzen detaile kuriosoa da, arrekat toki batean dago, zista dago beran nahiko duti, eta hemen dago sakon bat haude xamarra, leize bat daude hemen, eta hemen ikusten, hemen hori daude beste lusail batzuetan bezala. Nolabait ematen du, markatzen ditzutela lusail edo ezberdinak. Errausketaren inguruan hemen, fenomeno ezagunena da, zerena, arrespilena edo baratzena. Hori dira, egitura batzuk, Andorra aldetik, onduzkaldera zabaltzen direna, eta joere aukida pentsatzekoa, Andoain alderretan bukatzen zirela. Oain da, 30 bat urte, aurkitu zen mendiluze, duztu zuen bega sekentzia, eta utxun hori zegoen. Oain azkeneko 5 bat urtetan, aurkitu ditugu, aralarren, 4 bat. Orduan, zer gertatzen da? Geologia aldatzen dela hortik ona. Eta hemen guardiak eta bikuinakoa direla, hemen Pirineoko arratzekoa baino. Eta pentsatu bat duguna da, hemengo lurralde hauetan da, mendigain hauetan, eta alerik ere ezagutu, horrengo direla, gai baldin bagera ikusteko edo bilatzeko. Nola aurkitu ziren? Eta gauza bat kuriosoa, zatik ondarreko horretan ibiltzen lanean, hori laku bat edo, zingida bat laku bat izan zalako momentu batean edo urre bilatze zalako. Eta orduan, batzeon arribakar bat, hau, guentala, austarri bat, zutarri bat etzena edo menel bat etzin zitekena izan, eta dokumentazioan agertzen zen, zer bat zela, austarri bat. Hemen ikusten dezute, austarriak, Jumari Zalduarekin hemen dagoen eta zerbait jakene bat ez dut horren inguruan berari galdetu. Austarriak dira, losailek eta markatzeko erabiltzen jartzen diren arri batzu, eta hau da, baren direnek eta kontatzen zuten izatezen, nola, azpian sartzen zioten ikatzata hemen ikusten da, hemen teiapusketa batzuk ikusten dira, baina hau da, 17. mendekoa. Hau dokumentatuta zegoen, arri bat zegoela, eta, esan genuen, orzundaketa bat egingo dugu, zera, fikatzen bat zerate, hemen azaldutzen da orban bat, eta zegoen zutegitxo bat bezala. Hemen ikusten duzu garbitu gendula bere barrena, eta hor etzen azaldu, ez teilarik eta ezertik atzil. Eta horrela gelditu zen, gertatu zen izan zen, natazio izan zela, oain dela 3.000 bat urtekoa.
Nola, ara norretan gebiltzen lanean, konturatutak duten argi hori etzala bertakoa, baina gaina argi karaiz bat nahiko berezia zela eta bestero bat zegoela hortik egun bat metrora. Eta pentsatu genuen, zerbait egitea, zer zenen ikusteko. Eta, hor bilatu genuen, azkenean, 35 argi, borobil baten jarrita, eta erdian errausketa bat gizaki batera. Hemen ikusten dezute, erraus batzut daude, ez daude gizaki baten ez orduzte, bakarrik 100 gramo edo zeuden, baina hemen utzi zituzten erraus hori, garai batean argi hauek danak zutik egon ziren, gaurko egunean danak erorita dut, horrekatik ez ziren ezagutzen, eta horrekatik daude argi asko ondatuta. Hemen argi hauetako asko, bastante ondiago izango ziren, baina disolbituta daude, eta ez ziren bat ere ondo konserbatzen, edo bakarrik apur batzu konserbatzen ziren. Eta hau aurkitu genuenez, itzule ginen lehenengo argi horretara, austarritzat genuen horretara, eta bilatu genituen, nola beste arraspil bat osatzen zuten argiak. Eta inguru horretan daude momentu honetan 3 arraspil bakarrik ezurrak honek eman zituela. Beste, Luismarikin, hitz egin ez da, esan genuen, beste austarri bat, nun egon daitekeola, zahar-txamarra dokumentazioan agertzen dena. Eta, joan ginen, Beaskina. Hau da, Beaskin, hemen, aipatze ziren, hau, egitura, zehatxo bat arraspil bat bezala, hau, etzen aipatzen, nabarmenena, etzen aipatzen, zergatik, arrezuti bat, errepetxaten duzu mugarri bat dela. Eta, gero, hemen, hau ere, etzen aipatzen, hau bai, harripilo bat bezala dago, tublo baten itxura duena, eta hemen ikusten dena da, arreiak daudela borobilean. Hori da, gaur egunean, arraspiloa, baina berezetan gehiagirik ikusten. Austarria zen izan berzon, arri bakar hori, naiz eta ez austarri oso tipikoa izan, ez besteetan ikusten genuen lehen ikusi dugunaren antzekoa, erabaki genuen hor zulo bat egitea. Zuloa egin genuen, gehiago zabaldu genuen da bat, eta hau betez da hilarri bat. Hilarri horren aurrekaldean, hemen azaldutzen, eskukada bat gizazur erreak, 150 gramo edo, garai batean izan zituen 3 ontzi edo jarreta apainduak, eta, kuriosoa da, nolabait, garai berdinean, 3.000 urte, ondarren lurperatzen zituztela inungo aturik gabe, inungo gauza berezirik jarri gabe, eta kasu honetan, honek zituela 3 lurrontzi jarreta. Zer, bilatu genitun sakabanatuta. Seguruenean, baieztatzeko edo ibiliko zirelako ertaroan, edo mezortxe garamenden euskalo, austarri bat zen edo ez. Orduan, han zeuden ontziak otxiko zituzten, horrekatu bilatu genitun sakabanatuta, baina honen agurua. Hori ez zenez, austarria esan genuen, hemen egon behar da, hemen bilatu genitun, beste arri bat eta gurutzatuta bezala, eta hori izango zen austarria, horrek eman zuen 16. mendea. Baina, egitura baten barruan bezala edo txertatuta ikuste zen, eta erdian egin genuen beste zundaketa bat. Eta hau da, beste arrespil bat, bakarrik, oaintala 2000 bat urtekoa. Hau da, azken brontzearoa, hemen errautsak eta hildakoenak eta hor asuntoa da, toki horretan, nolabait, bukatuko gendukela bizilekurik ez dugu ezagutzen. Este burdinaroko hori izango dira, azken brontzearoko eta burdinaroko errausketak. Azten aurretiko, 3.000 bat urte ingurutik, 2000 oain artekoa. Zer informazio gehiago zegoen, ez zegoen informazio gehiago hori, ia erromatar garaiei buruz. Ez bada, usategiko koba honetan, aurkitutako zidarrezko txampon batzuk, hoendala 40 bat urte, barrenaren gaztatu edo argitatu zituen, eta hoendala 120 bat urte eraztu nau. Gazteluaren onian edo, arte batzuk ateratzen ari zidela, aurkitu zuten eraztu nau, eta eraztu honek zuen erdiak, amafio bat, hau da, erromatar garaiko irudi bat, hemen ikustu koloa bat, arrano bat, azkaitz baten gainean bezala, eta hori ziren zeuden aztarnak. Nolabait, ondoren egitako lan batzuei esker, ikusi dena da, erromatar garaiko aztarnak badaudela, eta bizilekuak edo egitura direla, uste baino, aberatxako ez da esatea, tipologia ezberdinikoa direla. Ez dala, pentsatzen bezala, txabola txiki batean biziko zirela, edo koba batean, batzutan koba batean bizi ziren, hau da, lokatzako koba edo,
Eta hemen, erromatar garaien bizi izan ziren, txamponen bat ere aurkitzu zen, naiz eta Kuba izan dain toki markazu batean egon, erromatar garaiko aztarna batzuk eta aurkitzu ziren, gero etaroko zertxo baita ere bai, baina, igual garrantzitsuen izan zen, Arregarriko trekoaren azpin, bi egitura gutxinez bat daude beste bakarra bai, baina, bi tantzuntaketak egin ziren, aurkitzu zen txabola bat, laukizu zena, erromatar garaikoa, izango zituen bi xuriko teilatua, eta materiala adiezgarren artean agertzen dira sandalietako tatxuela edo hiltzetxoak, eraztun bat, beira beltzez egindakoa, hau da, beira orea edo, ikusten hemen falta zaio, eraztunaren zati bat falta da, baina ikusten zuen burutxo bat zalnoda dauken, hemen zientzirikari bat beirazkoa ere, eta antzeko aurkitzen dira hirietan da. Hor bizi zirenek, batzutan zituzten lurrontziak, lojokoak izan zitzezkenak herrietan da, hor bat zituzten, eta horako apaingailoak ere bai tarteka. Eta, hau da pixka bat, indusketa zatitxo bat nola industuken den, konturatzeko, hemen pareta bat zuen metro eta hogeikoa, hau barrukaldea da, eskuadran ikusten dezute barrukaldea, pareta honetan arreiak zeuden, horrela ikusten zute jarrita, gero beste batzuk gainera, baina gertatzen dena zabaldu egin zala eta zertzen zala. Sakabanatu edo pareta hori. Gaur egunean gabiltz, egiturak hori egin zer ikusirik ez duena, bastante handiagoa dena, eta, pentsatzen duguna ere, ez dela hartzaitxabola soil bat, beste zerbait dela, baina aurkitzen dire materialak ez digute inoko argibiderik eman orain arte. Hemen ikusten dezute, sarrera, enbutu formara, sarrera hor dago, hemen dauka armaila bat, iskilaratxo bat bezala, eta gero, hemen goikibera, hemen abarmenago ikusten da, dagoz aldapatxo bat, hemen zegoen zutegi bat, eta ikusten dena da, beretzen batzate, argi hauek dira, pareta batekoak, kanpokaldeko aurpegie, gero dator hemen, gero dator gorputza, da oktogono forma bezala hartzen duena, eta sarrera dauke enbutu formara. Datorren urten edo, zer gertatzen da. Eta hau da, sarrera aurraz aurre ikusita. Ikusten hemen konserbatu da nahiko poliki, zatik arren dira, ia 50 zentimetro alde bakoitzetik, ia metrotikoa dira, metrotikoa dira, zatik ondoan dago, estratu bat arri horik ematen dituena, eta horre esker egin izan dute egitura bat nahiko berezia, horrendik ez dakiguna izango zen. Eta, eskerrek eskerrek zeraten hori. Bukatu horretik, nik baino galdera bat, hemen ikusi ditugun aztarnak, gehienak mendian ikusi ditugu, zer esan nahi du, gure etxe azpietan ez daela jenderik bizi, jendean mendian bekari bizitzena? Nola bai oiuta gaurte ikusten historia huelko aztarnak edo mendialdean edo jobatan, ematen dute kanpora inoretzala bizi. Gertatzen dena da, guretzat toki egokia baldin badira, aranak eta haientzat horrela izango zirela. Beste gauza bat da, ez bada begiratzen, ez direla aurkitzen. Eta beste gauza bat da, konserbatzen diren, edo ze puntutaraino konserbatzen diren. Baina, beste toki batzuen aurkitzen dira, eta hauetan ere egon berko lirateke. Horrek esan nahi du, agian gure etxe azpietan badaudela orduko arrastoak, aurkituko ez ditugunak. Aurkituko dira, baina esate bateko adibide batako kuriosoa, Tolosako sarreran emendik goatzela, esatezen toki baten parroki bat zegoela, imposibila zaran parroki egotea, zatek ez dakitzen, bakuntza bere ze ikusten du, parrokia zaldu zen, bere kanpaso santuarekin, eta ondoan, eraikita zegoen hori, oen dara 9.000 urteko kanpaleku baten gainean. Orduan, toki guztietan egon daitezke aztarna begiratzen bada. Eta gero jakin batena da, edo konturatu bertan da, aztarna batzuk ematen dute ez direla oso ikusgarriak, ez dira ikusgarriak, bere informazioa aberatxe ematen dute. Zarautzen esate bateko deitzuzu duten 88, esan ez, osto batzuk azaltzen dira, batiz nolabait irikezitzaion aurra tesia egiteko. Egiten nahi zakuistu gai horren inguruan, eta aukera egon zen, oen dara 6.000 urteko bizileku bat aztartzeko, eta gaina nola 5 metroko potentzia zuen, itxas mailaren igueran eta aztartzeko.
Orduan hori da, batzutan aukera oso politik galtzen ditugu, eta beste batzutan, ez ditugu baloratzen behar bezala. Trikuarriak eta badaude markatuta nolabait, pistak egun daitezke begiratzeko? Bai, horik ez trikuarriak eta markatuta daude. Hori, gertatzen dena da, batzutan, dauden markatuta nabarmenen direnak. Eta gero, urtero bilatzen dira, baina bilatzen diren horik ez dira nabarmenenak. Izaten dira, lehen kontatuta daudelako, edo toki bastartu bat izan dalako eta horrela, baina urtero aurkitzen dira, orduan nabarmenak ezagutzen dira, eta orduan ezin dezun espero da aurkitzea trikuarri bat 15 metroko diametrokoa eta 2 metroko durakoa. Hori bukatu da, orduan aurkitzuko dezuna izango da igual, azista bat, hori oso txikiak izaten dira eta ez dira nabarmentzen dira, eta igual konturatuko zea hori dela txiripaz. Guri pasatu ez da egin bezala. Batzutan okererako, bestetan ez da, igual okererako, baina askotan suertea eta konbikzioa izaten da, ez? Bilatzen jarruten duzuenean. Badau jendea, asko fikatzen dana, eta eta ez esaten gure arloan nabilena, baizik eta mendira guten da, eta konturatzen da, gauza batzu bat dira zer nahi. Asunta azten da hortik. Eta gero esan duzu, hau untako izango da, edo egiten duzu, izan bai zerbait, edo ez. Asunta baztertzen natural izan dirikena, eta etzekik egin dagoa. Gero noizkoa, ez da asuntu da. Orokorrean, gure inguruan kontserbatuta badaude aztarnak atzera begiratzeko edo kosatzen? Bai, kontserbatuta bai, baina ez nahi bezain ondo. Horregatik, batzutan, aukera dagoenean, igual, badaude. Problemara konservazioa nolakoa da. Eta oso gutxitan azaltzen dira, nahi esate batako, Zarauzko aztarnategia. Aire zabalean esaten dut ez dela zera aurkitzen. Toki horretan, itxasmaila igozelako eta estalizulako padura batekin konservatu ziren. 1000 bat tresna, ezurrezkoak ere bai, 18 horreinen ezurrak, hartza, otsoa, alkein sistemituta dauden egazti bat, ez dakitzen bat egazti bat, hori behin tokatzen zaizu, beste hori temat ez da leherik ere tokatu, eta pasatu daitezke egun urte berrezolako aukera bat egutzeko. Ordu bete pasatzen bat dugu, milaka eta milaka urtereko historia lagundu nahi izan dugu, ez dakit zalantzarik, galderarik piztu zaizuen denbora honetan, goza asko aipatu ditugu, ez dakit galderak egin nahi bai dituzuen. Horrein, badire, hainbat toponimo, baratzarekin, baratza duena izena, eta ez da baratzarik, esaten du landutakorik, zer esan nahi du baratza horrek? Hemen filologoa da. Josmari Zaldua filologoa da, eta nik uste eta argikarra izan ditekela. Baina ekietan da, nik esango dizut nire bertsioa. Ikusten dezuna da, batzutan, hilobi lotuta agertzen dela. Bere hitz horren jatorri ez dakite zer. Baina nik kontutan hartuko nuke mendialden badago eta barazta ditzen bazaio. Ez da doketxagola berri ondon. Orduan, baldin barazta zer, gentil baratzak ingertatzen dena. Barandean esegurunean gentil barat, gentil eta baratzata, horrekatuko zen. Orduan, erreferentzi bat izan diteke. Bilatzen hasteko zerbait, eta izan daitezke arraspilak, orduan. Trikuarri bat izan ezkero oso nabarmena da. Arraspil bat ez da bat ere nabarmena. Orduan, batzutan, bat aukente esatzen da, eski hiruarri, gero bila osatuz bai. Baina, horrela, begitatzen hasten bazen asko egon daitezke, ezintzak zulo bat egiten hasi hiruarri, erdibolo bat osatzen duten guztietan. Baina, toponimoa bat inbadaukezu, eta ikusten bat dituzu, hiruarri arku bat den atzera forma dutela, pentsatuko nuke zerbait egitea. Orduan, Galdera esan bezala, por alusión, entienda que Josmari Zaldua tomatu ere, zera esan nagusianek filologoa dana. Ez dakit, nik batzutan zalantza dauzkat, baratza esaten dugunean, nekrometxak esateko guk gaur egun ulertzen dugun bezala ulertu behar den izorik, zalantza dauzkat. Gara guk
baratza, barazkiak eta gozak esaten dian toki bat ezela ulertzen dugu gaur egun. Gentil baratza eta mailu baratza, horreko gauzak aipatzen dianean, baratz horrek ez du zertan izan, babarunak eta ogindabak eta horako esaten dian toki bat ezan, hori alde batetik. Gero, kasu askotan, jendeak gaur egun etzekin benetan horiek zertzigan. Askotan galdetzen dut eta asko jota esango dizute, ezinen kanposatuak jote dira, ez da. Orduan, baratzarekiko sinesgarritasuna, fidagarritasuna, horrek baina egiten du, jetxi egiten du, ez da. Orduan, labur esan da, bai, baratzak esaten zaie, baina, baratza iza horrek, betxur eta indabak eta sartzen dian toki esan nahi dunik, hori ikusteko dago. Historia da eta laburtzea zaila. Agian etxera joan da suertetuko zezizue, galderak edo kezkak. Zer da zuen hurrengo erronda, zer aurkitu edo zentzure? Arditzea sustratean dituguna, Mundu bat zaila da paisa. Egitu namak. Horren ingurun edo zerren dugu, horren dukuna bioi zertarako zer guinek erabilitakoak noizkoak diren. Besterik ez bali bada, beste pari bat emango dizkiogu, Josemi, ikerketaren segita bi urte bat edo, hemen egon eta hona kontatzera etortzeko gonkiten egingo dugu, Josemi zaketzeko zerik emango dugu. Eskerrik asko matzuri,